poesia, eleberriak, ipuinak, Mikel Zarateren astarnak leku askotan daude, eta Lezamako idazle honek berak zioenez, Bizkaian eta bizkaierazko giroan hasi zenez, bere obra aski ezaguna da Bizkaia osoan eta nola ez Lezaman. Bizkaiko udalerri honetan bere izena daraman ipuin lehiaketa antolatzen dute, bertako alkate Alaitz Etxehandiak azaltzen duenez, ohore handiz gogoratzen baitute. Bada umentzako sari bat, eta dau zuzenduta umentzako 6 urtetatik 12-tera. Izen zan esan dotzuten moduan, euskara sustapena eta ikusten dugu ume artean eta oso garrantzitsua dela. Eta azkenean Mikel Lonzan ume artean eta euren sustatzeko euskeria eta pentsetan dugu umean artean dela foro bat. Eta dauela larreskaz. Orduan, elkarrekin berbainde, geratu gintzezan beraiei zuzenduta egotea. Gure aldetik, Lezama herritik, zelan sortu dan premio hau ala, izan da, gure herrian daukagun pertsonaje handiena Mikel izen da. Mikel izen da eta gainera gai baten euskara arloan dela garrantzitsua guretzakot, Lezamako jentientzakot eta gaur egun dauela hain bogan eta inin behar dugule euskaltzaleak gerora eta importantze handiko gaietan, ez? Orduan, hasi gintzezan pentsetan, bai egin doguz gauzak Mikelen ohorez, baina ez olango gauza importantia, berak merezi duen moduan. Orduan, pentsa gendun egin behar dela beka bat, sari bat, zeo zer bere pertsona eta euskeria eta bera idazle moduen igual lotura emon gai horrei eta gero igual bai aprobetxau euskararen sustapena eiteko, ez? Eta orduan hasi gintzezan lan eiten, azkenean lehenengotan gu bakarrik udaletzen moduan, gero bere familiagaz bere eta gero elkarregaz, laguntzako pititzu bet gai honetan. Egiteko modu bat. Lehenengo sarie, izan pasan urtean, egon ziren 20 gutxi gora bera presentazio eta pentsetan dugu lehenengo urtea izateko izen zala oso ona. Sari ona da, 3.000 euro diez, eta parte hartzaile asko onzien eta espero dugu aurten nolan izatea. Egin gendun, hasi gintzezan, pasadan urtean, izen ziela ia 30 urte hilzala bera, eta azkenean beti pentsetan zeo zer handia, gure herrientzako, gara herri txikia, eta gainera bebai gure aurrekontu txikitzue da, ezin dugu holan gauza potoloarik egin, ez? Bai guretzako garrantzitsua dekona. Eta azkenean, pasan urtean, izen zen 30 urte hilzala, eta esan gendu, enfermedi hori hartuta, iminiko dugu martxan hau. Eta holan hasi zen. Mikel Zarate Lezamako Lejarrene baserrian jaio zen 1993 urteko martxoaren 6-an. Ni pentsa dala, esan dotzuten moduen lehen, pertsonaje itzela guretzako. Ez bakarrik, egin dauenagatik bere pertsona bai, ez? Hemen harrien ikusten dozu, ininten duela apai zintzoa, azkenean ez da bakarrik idazlea izen da, euskara gaitik asko indeu, bizkaiera gaitik asko indeu bai, azkenean bera izen zan oso maitia, bera eta bere familia bai. Hemen jaioa, bere familia hemengoa,
bueno, hor hemengo baserrien jaio zan, eta azkenean ez da bakarrik zerrin dauana, ze euskaltzale guztientzako asko da, bai azkenean da ohore bat lesamakoa izatea, ez da, eta gero bakarrik eitia ez da pertsona moduan be, izen zan pertsona zintzoa, eta berbaiten badozu hemen lesaman, ala galdetzen badozu bere erako jentiari, beti diez, bueno, dana ona, ez? Hori zintzoa eta pertsona ona. Egiteko modu bat ez onen agian. Azkenean beti dekogu bere bere izena herrian eta azkenean Mikel Zarateriri buruz eitea berba urtero eta idazleak aurkeztea urtero, guretzako garrantzitzean handia deko, eta gainera lesamagaz lotuta dago, ez? Ze beti ikusten dugu Mikel Zaraten izena, igual ez dau lotuta gugaz, eta gu nahi dugu lotu ze hor handia da guretzako. Begiratzeko modu bat galderak egiteko modu bat eskutik heltzeko